Goizeder maio naiz, onkixin, ongietorri podcast honetara. Gaurkoan, soberan ezagutzen dugun, aktore, kulturgile, denetarik egiten du. Eneko Sagardoi, askotan ikusi dugu elkarrizketetan, baina gaurkoan hemen, haratago joan gara. Zergatik, zer pentsatzen du Enekok fotokoletan dagoen postureoaz? Eta zergatik beti egiten du drama? Zer pasatzen da komediarekin? Berak argituko digu gaur. Bueno, Eneko, onkixin, ongi etorri, podcastaren izena hola da, onkixin, badakizu ongi etorri dela erronkarieraz. Badakit, bai. Eta badakit baita ere zure abizena, hortik datorrela, orain dela hilabete batzuk bidali nizun, ezakit gogoratzen zaren. Gogorarazi zenidan gainera, zan arategi baten izena zan, ez? Sagardoi, claro, bastanen ez dau? Uztarrotzen. Berez jatorria, dator Uztarrotzetik, da erronkariko ibasa, onkixin eta erronkariera hor hitz egiten da, eta Sagarrondoa du, edo da bere esan nahia. Zu, ez dakit, jatorria duzu hor, edo... Nik egia da beti izan digutela, inguru horretakoa, ez? Aita naparra daukat, Iruñarra, eta gero bere familia dator Tuteratik eta Pitillasetik. Orduan ni naiz, erdi naparra, tal cual. Baina bai, ez dote euki nahi baino kontaktu gutxiago parte horrekin, ez? Eta gero adibidez, irati egitera joan ginenean, pelikula, bai esaten zidatela asko, Sagardoi, hemengoa da. Eta polita, ez? Pentsatzea. Eta gero Sagarrondoaren figura me encanta. Bai, ez dakit, osea, nik naturatik ez dakit, neko kalekumea naiz, baina polita iruditzen zait Sagarrondoaren figura, abizen moduan. Baitu, bai, azkenen. De repente. Pues igual jatorria hor duzu baita, ere? Me encantaría. Igual familia gea, zen nire aitona Uztarrotzekoa da, zura bizena hortik dator, auskalo. Nire aitak dauka kriston arbola genealogikoa inda, begiratuko dut. Begiratu, favorez. Abizenen bat. Begiratu eta gero esango didazu. Bueno, egia da, zuk euskararekin sekulako lotura duzula, bai. eta Euskal Herrian industria egiten aldekoa zehala. Zer esango zenuke falta dela, edo zer bultzatu beharko genuke, hala izan dadin eta hurrengo urteetan hori bultzatzeko? Gauza pila bat, ez? Egia da euskerakin niri gertatu zaidan eta uste gutako askori ere bai, ez? Igual gehiago esfera publikoan edo agertzen garen hoi, dala neurri handi baten edo momentu konkretu bateraino nik oso modu naturalean egin dute euskeraz. Lan, ez? Etzen niretzat autopolitiko bat ez da izan oso berandura, gero bai. Baina hasiera baten zan nik jarduteko neukan modu naturala, ez? Bai, lehenengo antzerki obretan, lehenengo pelikuletan, euskeraz egiten nuen, ez? Nik lagunekin euskeraz, etxean euskeraz. Zentzu horretan oso naturala izan da. Gero bai ja, ez? Aukeratzeko aukera daukasunean, ez? Lan bat edo beste egin, edo bultzatu antzez lan bat bi hizkuntzetan egin edo bakarrean. Hor bai izan dudala ja, autu bat egiteko. Ez da gainera... Bai, da bulkada bat, baina ez da ere erantzunkizun sentsazio handi batetik. Da, ez dakit, sentitzen dut, eta gero gure arteak ere badaukalako hori, ez? Dala, antzestea da azkenean egia transmititzea, ez? Karo, barrutik sortzen den zerbait, eta sartzen den. Orduan iretzat ez da berdina esatea etxea edo esatea kasa. Gero hitzen zer edo esatea house, ez? House batez ere. Baina bai, eta orduan izan da niretzat, egiazkoen sentiarazi nauen hizkuntza. Eta noski, aukera daukadanean nire gandik irtendako proiektuetan, beti aukeratzen dudan hizkuntza ere bai, izta. Bueno, gainazuk nazioartean eta baita ere kanpuan lan egin duzu, baina zuk erabaki duzu zure etxea, justo lehen aipatu duzun hori, hemen egotea Euskal Herrian. Hori ere apustu bada, ez? Aukera izan duzu baita ere Madrilen lan egiteko, nazioartean, eta zu beti itzultzen zara ona. Zergatik? Nik uste dut badaukala privilegiotik asko, ez? Ni gainera erabaki hartu nuen hemen bizitzeko, Bilbon bizitzeko, duela gutxi, esan nahi dut, behin betiko etxea ukitzeko, duela gutxi erabaki nuen. Alde batetik privilegioa etxea daukadalako, eta beste alde batetik privilegio ere bai, hori egin nuelako, sentitu nuenean Madrilen egotea, ez zela beharrezkoa lanean
segitzeko. Ez? Nik ja duela 4-5 urte sentitzen dut Madrilen, zinema zaratago ere bai, antzerkian, badudala nolabaiteko jarraikortasun bat han ere, eta han egon gabe, eta hango zirkuluetan, eta elkarrizketetan, eta horren beste antxietate sartzen zaidan leku hartan, egoteko beharri gabe, deitzen indutela. Antzerkiaren munduan oso basatia da, eta sartzea hango antzokietan, hango repartuetan, daiaia ezinezkoa han bizita, zer esanik ez, Euskal Herrian bizita, ez? Baina badago niretzat galdera oso funtsesko bat ateratzen zitzaidana, zela, lanean enabilenean non bizi nahi dut. Osa, zeure buruari egiten zenion galdera. Claro, segure lanbidean oso zaila da urte osoan lanean egotea. Egoten gara lanean sorte handiarekin, 5 hilabete, 6 hilabete, baina beste urte erdi normalan egoten da, edo etxeko lanak egiten, edo ez ere ez egiten, ez? Eta niretzat oso argi neukan Euskal Herrian egon nahi nuela. Hemen sentitzen du ni elikatzen naizela beste modu batera, nire elkarrizketak ingurukekin direla beste modu batera, nire familia dago, nire betiko laguna daude, eta Madrilera gogo handiagoekin juten naiz, hori ere egia da. Baina bai, eta uste dut gainera etorkizunera begira gustora egongo naizela erabaki honekin, ze hemen nahi dut egin ere bai nire lekua, eta nire proiektuak ere bai, eta... Hombre, guain, zerga pizkarriarekin gainera apustua eginda baitare, hemen Euskal Herrian, eta hemen errodatzen da gehiena, ezta? Hemen egiten da gehiena. Horrela laguntzen du. Bai, dudabarik laguntzen du pila bat, ez? Gure lagun teknikariak ia gehienak daude gelditu gabe lanean, ez? Aktoren kasuan egia da ere bai mugimendu handiagoa dagoela, baina kanpoko ekoizpenek oraindik ez daukate derrigortasunik gu hautatzeko, ez? Ez daude derrigortuta aktore euskaldunak hartzera. Orduan, batzuetan egia da, egoera nahiko paradogikoa ere izaten dela. Ja, kanpoko aktoreak ekartzen dituzte, ezta? Bai. Igual izen handia dutenak, edo internazionalak, edo Espainia mailan oso ezagunak direnak. Orduan, egia da ere bai, sentsazio bat badaukagula aktoren artean rodaje asko dagoela, gure lagun tekniko guztiak lanen ari direla, baina ez dugula igual, ni privilegiatuan izen aldetik igual ez horren beste, baina orokorrean ez dela horren beste igartzen ere, lanean topera gabiltzala, ez? Azkenean gure ofizio aktorearena kamera aurrean dagoenarena dago oso baldintzatuta, zaren horrekin, publikoak ezagutze zaituen arekin, eta hori zaila da, ez? Hemen bizita eta gehiago gure ofizioan. Baina, egia da beti mugimendua dakarrela, eta espada ere igual papel garrantzitsuenetan, aspaldi zinema egin gabe edo telebista egin gabe zeuden aktore pila bat badabiltza. Aukera dutela bintzat, ez edo. Ematen du kriston posa. Ate bat ireki zaiela, ez da. Hori da, bai, bintzat euren lan erakutsi alizateko, zenbat jente talentu ezagutzen dugunez, aktoreak direnak eta esaten duzuna. Zelan izan alda, orain dela horren beste denbora pantailan ez ikusi izana, ez? Daukan talentuarekin, baina eske oso injustua da, ofizio hau, zer bada oso injustua da, zentzu horretan. Izen aipatu duzu ez, jakitea jendiak ezagutzea, eta baita ere azken aldian ikusten dugu, bi bide bezala, ez da? Aktoren munduan baita ere influencerrak ere sartu direla, potente, fotokolak eta bi bide bezala daude, ez? Zuk somatu duzu, ez dakizu zeren aldekoa zea. Ezagututa, nik uste detzeala oso hashtag fotokol, zuetzea olakoa, ez da, eneko? Ez, ni kontrara, baina igual ere bai, norberaren pixkat parodia, ez? Ni beti ez dut inoiz behar izan hori sentitu, ez, lana lortzeko. Uste dut horrek ere bai, zer ikusi handia daukala. Gero ere bai, egin ditudan pelikulek, edo antzerki obrek, komertzialetik oso gutxi daukate, oso gutxi. Eta sorte handia izan dut ere bai, gauza ez komertzialak eginda ere, jendeak deitzen jarraitzen hauela, ez? Orduan bargi dago, nik sare sozialak enduko banitu, uste dut oso antzera lan egiten jarraituko nuela, espada berdin, ez? Baina bai, egia da, azken urtetan gehiago. Esango nuke, oize derrez, hau dala influencerren movida hori, eta jarraitzaile kopuruaren arabera, normala den moduan, lanik ez padukazu errazago obsesionatzen zara, ez? Lortu nahi duzun horren bidean. Eta uste dut jende askok uste duela, followerrak izatea, eta markekin lan egitea, eta alfombra gorrietan egotea, naiz eta aurkezteko ezer ez eukita ere, nolabait ikusgarriago egingo zaituela eta horrek eramango zaituela lan egitera. Kasu batzuetan ala izango da. Nik argi daukadana da hori iztela
nire motorra, eta badaude influencer pila bat, gero aktore zoragarriak direnak, baina ez da nire bidea izan, eta borrokatu izan dut, inoiz, ez? Irudi bat emateko, edo agentziatik ere esan izan didaten, inoiz, eman, eta argazki hau, eta gogoratu behar duzula hau marka aipatuz, eta egiten dut, baina tokatzen zaidanean, ez? Tokatzen zaidala uste dut, pelikula bat aurkeztera noanean. Eta bestela ni naiz egoten, normalean, baina ulergarria da, Bueno, zure aukera da, eta zure erabakia da. Bai, eta gero niri esfortzu handia eskatzen dit, eske beste jende askok disfrutatzen du, ikusten duzu oso natural egiten dutela alfombra gorriaren movida, Instagramen movida, niri kostatzen zait, buelta pila bat ematen dizkiot, gero igotzen badu zer esaten dut, hau espanuen igo nahi, edo zetan egon nahi zor, espadukate zer esateko, hori gertatu zitzaidan, baina ja Euskal Herri mailan ere bai, ETV-ko programa pila baten, udako programan, gabonetako programan, sukaldeko programan, sukaldeko programan. Sukalde ipatu du, toki guztitan, Claro, eta momentu baten heltze zara esaten zu, baina espadaukate zer aurkezteko. Momentu enten zertarako, ez? Zertarako, ez? Horrelako horik egitekotan, jungo naiz behintzat lagunekin hitz egitera, ez? Elkarrizketa bat eukitzeko, gauza asko eta hausnartu daitekelako, baina bere horretan orduak, telebistako orduak betetzera, irratiko orduak, egin dut, sasoi baten asko egin nuen, eta ja horrekin ere ni... Claro, zure ibilbideak ere aurrera egin ala, eta baita ere zu badaukazu aukeratzea, edo baita ere zure ikuspegia zorrotzagoa da, jakinda, nondik nora jo nahi duzun, ez da? Eta eskerra handi bat sentituz, ez? Medioak euki duten beti nireakiko bintzat interes eta respetu ikaragarriagatik, baina bai da egia, sasoi baten, akordatzen naiz, nire burua ikusten nuela pixkat parodiable, ez? Esaten nuela. Baina espadut horren beste lan egin aurten, eta zehari naiz leku guztietan, eta kampaina honetan, síndrome del impostor, bideoklip honetan, eta bai, eta batez ere delako, nien naiz horretara dedikatzen, eta hori datorrenean eskutik pelikula bat aurkestetik, edo obra bat aurkestetik, bueno, baina ez dagoenean ezer aurkestekorik, niri molestatu egiten diz, esaten du, zetan hemen nahi dut egon etxean idazten, edo antzerkia ikusten, edo beste gauza baten. Azkenean guk ere, aktore eta artistek eta orokorrean betetzen ditugu entretenimendu ordu asko doainik. Programak betetzen ditugu, oso sorik. Ez? Eta batzuetan eskertzeko kalitatezko edukietan zaude, eta beste batzuetan, ez, deneteraik egin behar da, baina ni nekatzen nau, desde luego. Orduan, bi aktore horiek aukeratu beharko banitu, tarteko pila bat daude, baina esango nuke asko zere gehiago naizela, ez egotea... Hombre, ezakite ez jankitasunetik edo kanpotik nik ikusten dudan bezala, ez? Bada aktore izateko eta zuen ogibidea benetan maitatzen duten aktoreak, ez da? Eta gero baita ere famaren irudi hori, ze batzu daude, famatua izan nahi dut, eta igual ez dakite zer ogibideari buruz, edo bueno, zinemaren historioan, nik uste azkenen ogibide baten jakin bar duzu baita ere, pixkat atzetik zer datorren, edo erreferentek euki, eta igual badaude batzuk, famatu bilakatu nahi direna, baina ez dakite ezerrez. Ezer ere ez, Bai. Hori ikusten duzu, nabaritzen duzu, nik kanpotik ez dakit, Bai, eta onelako jende askorekin egin dut lan, eta ikusi ditut ere bai, eta hori da niretzat ikasketarik handiena, ikusi ditut horrela zebiltzanak duela 10 urte, eta orain beste lanbide batean dabiltzanak, edo horren besteko topera ez dabiltzanak, eta koste emozional ikaragarria pasa dienak, ez? Orduan, famarena iruditzen zait, super arriskutsua hori helburu bat izatea. Edo zein dela ere zure ofizioa, baina iruditzen zait dela zerbait super auskorra, ez da ezer ere ez, eta gero gaizki ulertu asko egoten dira, eta oinarri uste dagoela esaldi bat, niri asko lagundu izan didanak beti dela, enaizela ingarrantzitsua, ez? Eta zu oso erreza sentitza garrantzitsua zarela, alfombra gorri baten zaudelako, edo elkarrizketa asko egiten dizkizutelako, edo ez dakiz zergatik, ez? Eta uste hori gezur badela, ez? Orduan horri heltzen badiozu, eta hori bihurtzen bada zure realitatea, eta horren arabera neurtzen baduzu batez ere zure balioa pertsona moduan, hori ez dagoen egunean, uste dute kolpea handia dela, ez? Eta horrelako lagun asko dauzkat eta izan ditut. Claro, hor sartzen da jokuan frustrazioa. Claro. Hori nola gestionatzen da? Oso gaizki. Ni akordatzen naiz, Lander eta hola aktore bikainak, behin esan zidan esaldi bat, dela aktoreok garela
autoestima gutxi eta egoa handia daukagun pertsonak, ez? Eta uste dut hortik asko egia dela, ez? Ni pasa izan ditudanean hilabeteak lanik gabe, naiz eta jakin gero lana datorrela igual 6 hilabetetara, bueno, nik egin izan dut, eta oraindik ere gaur egun ere tarteka zalantza handiak pizte zaizkit nire buruaren inguruan, orain artekoa sorte kolpe bat baino izan ez dela sentiarazten dizutenak, zure denbora, ez dakit zer den hori, baina, bueno, zure denbora bukatu dela esaten dizuten hotxak, eske tengabe zaude horrekin, ezta? Bai, horrekin zaude tengabe, eta gero ingurua ere logikoki horrekin ari delako. Nik norbaitek ikusten bakoitzean ez da zelan zabiz, edo zelan lanean, edo ja, duela urte batzuetatik galdera da, ze pelikularekin ari zara. Zer estrenatuko duzu aurten. Orduan, de repente... Ze presioa, ez? Claro, sartze zarelako de repente, como logika produktibista baten, non errespetatu izateko, edo importante izateko, edo zugandik espero zen hori betetzeko, produzitu egin behar duzun zeu zer, ez? Eta espaduzu, aspaldi ezaitu dela ikusi ez dakin nuen, aspaldi ezaitu dela, jota, baina segitzen duzu, baina pentsatzen nuen, eta galdera horiek, eta zure espektatiba horiek kolokatzea, normalen terapia luze baten ondori izaten dira, baina lehenguan, anekdota bat, auzoko bat etopatu nuen Durangon, aspaldi naizela Durangon bizi, eta oso txikitatik elkar ikusi gabe, ez? Eta nire auzoko esan, lehenengo pisuko, eta esan zidan, hombre, eta zelan, sabiz, eta ondo. Eta zuzara handera eneko, ez? Nira nahi abikiagatik nastuz, eta eneko, pelikula egin zuena. Ez? Pelikula egin zuena. Eta orduan oso polita da, olako gauza datu zenez, batzuetan berriro ere saldi horretara noa, eskarain importanteak. Ja. Pentsatzen duzu jende guztiak dakiela zertan ari zaren, zer egin duzun, ze pelikula egin izan dituzun, zertara bideratuta zeunden, olako gauzak, ez? Oza, jendeak duke bere bizitza. Ja, horrelako egoerek lotzen zaituz berriz ere lurrera, ez? Esan ez, bai. eneko naiz. Guztiz. Eta jazta, eta horrek desde luego niri, duela urte batzutatik ona, eman dit askatasuna handi bat ere bai, inoren aurrean azalpenik ez emateko, ez? Eta lanik ez dagoenean esateko, ez? Oin lanik gabe, eta jazta, eta horrek nolabait liberatzen zaitu, baina gogorra da, noski, eta inkonektatuta gaude gaur egun, une oro dakizula ondokoa zertan ari denez. Ja. Baina badio, nire kasuan ere, ni oso sorte dun sentitzen naiz, baina horrelako bolada, klaro, ekiditu dala. Bai. Hombre, sorte duna bai, zuk ere, zure ibilbidea egin duzulako, baina baitare, agian puntu horretan egotea, hain ezaguna izatea, hainbeste arrakastako pelikulak egitea, edo telesaiak, edo antzeslanak, horrek ere eramaten zaitu presio batetara, de hor mantentzea, ez? Patian pixka jeiste malin bazara, ufa. Guztiz, eta gero, uste dagoela zeu zer ere bai, oso gorputzekoa dela, ni oso zoriontsu izan naiz proiektu batzuetan, ez? Eta hor dago arazoa, zerri sortu dizazuke adikzio bat lanarekiko, ez dena bat ere sanoa, ez? Baina eske holan da, egon naiz zenean niretzat arrakasta handiak izan dira dibidez, naiz eta publiko asko izan ez duten, ez? Proiektu batzuk. Baina, bai, sentitzen zara posik osa sebeteta, eta importantea dena da, hori ez dagoenean ikustea bizitza ere asko zera handiagoa dela, ez? Eta bizitza horretan ere ereitea bitarte horretan, ze nik duela urte batzuk abandonatu egiten nuen bizitza. Bai, eta harremanak, eta bai, guztiz. Ez modu tragiko batean, baina bai zen, nun ibilizara, hilabeteak. Eta nik enuen planteatzen, momentu hortan iretzat egiten ari nintzena zen munduko garrantzitsuena. Zure burbulian, ez da, sartzen zina? Claro, kriston sakrifizioa, killoak kendu, killoak hartu, ahotsau prestatu, ahotsau kendu, arko emozionala, joango nahi zona bidaiatzera, erreferentzia hauek ikusiko ditut. Eta ezen telefono hartzen zure lagunei ez dakizen denporan. Egoista eta narzizista, utxa izateko arrisku handia hau, ez? Lan honetan. Egia esan oso inguratuta gona izta horretaz konturatze zara, baina bai, alako poza ematen dizu hain zaila, hain zaila da, objetivamente zaila, esan nahi dut, lan hau egitzea, nik lagun... Oreka hori mantentzea, bai. Urteko terapia, urteko lanketa, barne lanketa izan barko du, ez da? Bai lanean zaudenean, eta baita ere lanean ez zaudenean. Eta zu adibidez,
guain hau dana ikusita eta entzunda, ezta, ontziala garai batzuk ola zure burbuilan eta erlazioak pixka talde batera utzita, zure alde pertsonala lanean enfokatuta, da mutzen zara zerbaitetaz? Bai. Ni nago apur bat kokoteraino, elkarrizketa guztietan esaten danean, enaiz nire bizitzako esertaz da mutzen, ze horregatik heldu naizen lekura. Mr. Wonderful danak. Atia, ni da mutzen naiz gauza pilo batetaz, seguramente da mutzen naizen gauza askok, ez da horren besterako ez, baina batzuetaz, bai, eta desde luego, nik nire karrerako 18 urteetatik, 24 urteetara, nik sentitzen dut gauza asko galdu nituela, dramatizatu gabe, baina entzuten dituzu lagunak anekdota kontatzen, edo unibertsitate garaiko ikaskideak anekdota kontatzen, eta ez zaude, Ja. Osea, beste 20.000 esperientzia bizi izan ditut, eta ez da zer superdramatikoa, baina bai, nik sentitzen dut, galdu ditu dela gauza pila bat, baina bueno, eske gero ere, esan nahi dut, magia ezin da egin. Ezin dozu euki karrera bat, pelikula asko egiten, eta obra pila batetan egoten, eta hurrengoetarako deitzen, eta prestatzen, eta entrenatzen, eta era berean mantendu. Ezin da, ritmo hori da imposiblea. Orduan, ikasi nuen, eta izan zen momentu bat superrevelador, esaten nuen, ostia, eta hainbeste ez dedikatuta, osea, dedikatzen nion denboraren erdia dedikatuta prestatzeari, emaitza ez dut ikusten kaltetzen duenik, ez? Ja, hainbesteko aldea da honik, ez da? Keba, proiektu batzuk egia da, eta behar du denbora bat, eta gure lanen egia da batzutan behar duzula ere bai, aislamendu moduko bat. Baina aislamendu hori, osea, nahi dut, ez erabili zure ofizioa aitzakia moduan aislatzeko. Hori da, eta egin izan dudalako diot, eske behar dut egotea, bueno, oso ondo, nik ere behar dut egotea, zehazte oso egoneiz ez dakiz zertan, eta nago hemen zurekin berba egiten. Orduan, ez jarri mistiko, hartu zure orduak, baina gero bizitza jarraitzen du. Eta zara bizitzaren parte. Yeah. Eta bestela bizi, etxola baten egin zure pelikulak, eta egon bakarrik tranquilez, baina uste dut, erantzunkizun afektibo hori hartu behar dozula, nahiz eta aktore izan. Osea, aktore zara, baina zure lana da, eta beste bat edo beste lana, eta hazte kargo, apur bat. Yeah. Leno, frustrazioa aipatu dugu, gero baitare zure ogibidean, nik uste baitare beldur asko daude. Merina Grisen saiatzen naiz abestian, esaldi bat, nei asko gustatzen zaidana eta identifikatzen naizenarekin, esan zenidan nire beldur handiena, beldurra dela nire beldur handiena. Zu beldurrei aurre egiteko zer egin duzu, edo ze lanketa egin duzu zure ogibidean? Bueno, esaldi hori da, niri uste dut Merinak idatzi dituen guztietatik ere, holan gehien resonatzen didana, bai, duda barik. Karagarria da hori. Duda barik. Zer egin dudan beldurra gainditzeko, niretzat ere beldurrik handinetarikoa da, beldurra ukitzea, hori da. Beldur handiena. Bai, zalantza barik, bai. Bueno, ez dakit, nik uste dut, baitu, esaldi hau ere bai da topikoa, baina honekin adoz nator. Dala, aunque tengas miedo, hazlo con miedo, gauza asko gelditu naiz egin gabe, oso txikitatik. Gauza pila bat, orain zerrendatzen hasiko banitz, atzerria lan egitea. Zurekin egon den bai, tarte horretan, da, eta... bai, txikitatik, ez? Osea, nik ez dut pertsona klaustrofobikoa naiz, agorafobikoa naiz, antsietate sozial ikaragarri izan dut beti, absolutamente beti, nik gogoratzen dudanetik, eta oso pertsona beldurtitzat definitu izan dut nire burua, ez? Hori nire ADN-ean egongo balitz, moduan gero lana izan da, hori ere apur bat asteat, esatea, bueno, ni beste zeo zer naiz, ez? Eta beldurrak izaten ditut, baina naiz pertsona beldurti bat denbora guztian. Nik uste dut izan dela aurre egiten eta usartzen eta beldurra handiarekin gauzak egiten, ez? Eta badiot, gauza asko, oraindik ez ditut egin oso beldurtia izan naizelako eta naizelako. Baina beste gauza asko egin ditut egiten. Badagor maxima bat momentu batean nire bizitzan esaten nionan eure buruari eski nahiago dut. Osea, nahiago dut hil, hau egiten, garai hartan zen hegazkin bat hartzean niretzat hiltzea zen, ez? Claro. Eta esaten nion nire buruari, nahiago dut hil muga honekin bizitzea baino. Lehen esaten izun, ez? Londresera noa datorren astean, enaiz inoiz egon, badaki direla gauzak, osea, lehenengo mundukoak eta ultra superficialak, baina nire gauzak, osea, niretzat super simbolikoa izan zen, abioi bat hartzea, edo astensore bat hartzea, edo ni oso mugatuta egon naiz bizitza guztian. Claro, eta horrek ere eragina izango zure egunerokotasunean eta baita ere lanian, ez? Guztiz, ni akordatzen naiz, nire lehenengo setetan eta lehenengo rodajetan, nik eskatu behar nuen ateak zabal ikusteko, nik lan batzuk ez ditut egin garai hartan bilelako ondo,
Eta hori zurekin daramazu, ez? Esan nahi dut, bueno, bai, remordimiento hori, ez? Edo galdera hori de egin izan banu, zer gertatuko zen, ez? Eta horre gure lanean badauka gainera pixua handia, ez? Baina egia da gero orotara esaten dut, begiratzen dut, esaten dut, bueno, gauza asko egin ditute beldurra handiarekin ere bai, eta arronago, ez, nire buruaz, baina bai, egia da gure lanak, uste dut, ez jakintasunak, eta irregulartasunak, eta publikorain zabalik egoteak, bai elikatzen duela asko beldurra, ez, zentzu horretan. Bueno, ni bintzat oso bilusik sentitu izan naiz askotan orain, badiotzut, medioetan eta askoz ere gutxiago agertzearena ez da izan ere kasualitatea, eske sentitzen naiz askoz ere hobeto, banabil nire roiora, eta natorrenean aurkeztuko dut, egon behar banaiz 3 urte zerre aurkeztu gabe, nabielako ez dakinun, 3 urte izango dira, eta jazta. Hori ere aurrera pauso handia da. Bai. Ez behartzea baita ere zure burua zerbait egitea, edo gustora edo eroso sentitzen ezaren zerbaitekin, ez da? Guztiz. Igual gazteagoa izan zarenean, igual ez dakite. Egin izan dut, bai, zalantza barik, eta oso nekatuta gauza horiekin, eta gero beldurrarenak daukalde hon bat niretzat, eta gure lanean ustot garrantzitsua dala lanerako erabili izan du dala. Agian batzuetan ez modu oso etikoan nire buruarekiko, baina erabili izan dut, ez? Oso pertsona beldurti izan da txikitatik, evidentemente sartu zera hor bide batzuetatik zure baitan, beste modu bateko izango banintz, lortuko nituzkenak, ez? Orduan, gure lana ere bai bada nolabait beldur eta zailtasun eta trauma eta iluntasun guzti horiek nolabait hartu eta hor eukitzea, ez? Romantizatu gabe, baina bai balio dute gero laneko lehengai moduan, ez? Askotan. Eta lanean asko erabilizu hori? Bai. Aurre egiteko? Bai. Zin izan da igual, arro sentitzezaren, edo gainituzun beldur handiena, igual norbaitentzako normala dena, esan ez, txiko, tampoko espatanto, baina zutzako izan dana, segulako aurrera pausua, esan dezuna, oleneko. Bueno, bai, asko, ez? Asko, esan nahi dut, lenguzuekin gogoratzen nuen, potxokak ikustera juten ginen txikitan, Urkiolan, dagoen leku batean, Durangondoan, eta potxoketan montatzen ziren nire lenguzu guztiak, ez dakizera, nik negar egiten nuen urrutitik ikusita ere. Por supuesto, nintzen montatu potxoka baten ere, nire bizitza osoan, zaldietan ere, egin genuen beste irtera baten, inoiz ere ez. Eta derrepente ikusi nuenean nire burua Erromako txinetxita estudioetan, zirko maksimoa imitatzen duen plato gigantesko batean, 4 zaldi gidatzen, karro gainean, evidentemente hor daukasun arrotasuna eta hor bizitza oso ederra. Oso ederra da bizitzako gauza hori, ez? Esatearena, ostia. Nork esango lidake hemen, Erroman, 4 zaldi gidatzen, inglesesko Hollywoodeko produzio baten, eta era berean baita ere, antzerkian akordatzen naiz, Maitasunaren itxira egin genuen Miren Gaztañaga eta biok, zela 2 monologo, bat ordu betez eta beste ordu betez izketan, eta nik gara gertan oso gaizkinen bilen, antxitat eta klaustrofobia aldetik, ez? Eta niretzat erronka zen antzoki batean egotea, antzestea. Antzesten hasten nintzen momentuan banekien ezingo nintzela handik irten, amaitu arte. Orduan niri horrek sortze zidan ikaragarrizko muga ere bai, ez? Zenlako presioa, ez? Zeure buruarentzat. Bai. Eta zesaten nuen, beldur honek gainera kenduko dit munduan gehien maite duan gauza, ez da lantzestea. Ze kendu izan zidan bidaiatzea, pertsonak ezagutzea, kanpoan ikastea, amestea, ez? Danok amesten dugu hemendik kanpo zeo zer noiz bait. Eta esaten nuen, hau ere kentzen badit, ezin badut antzestu, ez dakia. Eta obra hura egiteak, eta gira osoa egiteak, eta behin hasi eta sentitzeak, edo zertarako gai nintzela, niri lanak zentzu horretan egia da, naizela oso sorte duna, ez? Jota, hor ze sartzen da jokuan. Leno zaldina eta aipatu duzula, enekok ezingo luke hori egin, baina zure alterrego hori edo pertsonai horrek bai, eta hortan sartzen zea, edo nola jokatzen? Nik uste dut dela zeu zer kamikasea, ni naiz, nien aktore batzuk uste dute, ez? Kimikoki alteratzen direla pertsonaiak egiterakoan. Nik asko konposatzen ditut pertsonaiak, baina niretzat beti ni naiz. Orduan, ni naizan dagoena,
baina badago zeo zer, ez dakiz zer dan, ez dakiz zelan esplikatu, baina esaten dudana topera noa. Eta, baina eska antzesten dudanean, ez eta egon gela batean antzesten ere, ninoa topera, osea, akzion esaten den momentutik, ez dakiz zelan esplikatu, ez dut inoiz jakin esplikatzen. Badago zeo zer egiten duena, pof, eta ni sartzen naiz, baina asako, beldurrik barik, arriskatzen, ridikulua egiten, inoiz egin ez ditudan gauzak egiten, horregaitik nien naiz ikusten, pantailan oso derrigortzen nautenen ikusten naiz, baina... Bestela ez. Bestela ez, zoratuta ere, rodaje batean nien nauzu ikusiko konbora begira, zoratuta ez. Oso autokritikoa zara, zeure oso urarekin. autokritikoa naiz, eta gero ez dut nahi konstiente izan batzuetan ikusten denarekin, ez? Ja. Ze hor gertatu da gauza hori, oso razionala naiz, eta ia uneko una badakit gutxi gora, eta oso prestatuta eramaten dut dena, baina badago zeo zer hor, altxatzen dena, edo nigandik zeo zer aldentzen dena, eta ematen dit errespetua ikusteak, ez dakidan lotxa, ez dakitolako zeo zer dan, baina... Ulertzen zaitu zen, berdina gertatzen Bai, ez dut inoiz ikusten nire burua. Bai, eta Bai. dauzio zer, antzerkia horretan adibidez zoragarria da, ze inoiz ez naiz ikusiko. Nik egiten dut eta ja. De hecho, ni beti lotzen zaitut edo sentsazio ere daukat pertsonai edo dramatikoekin. Komikoa den pertsonaiak egin nahi dituzu edo ez dakit? Egin nahi edo eskaintzen dizkizute olako pertsonaiak? Eskaini ez. Zergatik? Ez dakit ni beti izan dut, ez dakitan triste aurpegi daukadala edo... Ez dakit, gero, ni bai konsideratzen naiz nire bizitzan pertsona barregarri bat, eta beti ukizat gainera rol hori nire lagun taldeetan, eta humore azido hori, eta baina, bai, ez dakit, uste dut ere bai gero, estereotipo bat egiten dela ja gure aurpegi. Bueno, alderantziz ere gertatzen da, ezta? Humoreari lotuta dauden aktoreak enkasillatu egiten dituztela, eta zuk uste duzu baita ere zuri draman aldetik enkasillatu zaituztela, edo? Nik uste baiet, egia da ni oso sentitzen naizela draman, baina eske danetarik egin dut, thrillerra egin dut, fantasia egin dut, historikoa egin dut, baina egia da komedia, humore puntu batzuekin bai, baina komedia bere horretan ez dut egin. Inoiz ere ez. Egin zenuen Heriotza bikoitza, Miren Gaztainagarekin, bai, zala pixkat autofikzioa, ez? Bai, totalmente. Eta hor, puntu hor bai, baina claro, edo... baina autofikzioa zalako. Ja. Eta hor bazegoelako neko gandik pila batez, eta akordatzen naiz nire lagun batzuk etortze zirenen ikustera, eta esatzen zidaten, Zara zu, totalmente... Eta hor ikusten duzu ere bai, hor kontu zibilibizara, esaten duzu, ni naizenarekin ja interesgarria da, ez denan pasatzen dena, eta ez konfunditu. Ez da zuzarenarekin interesgarria dala, baina badago zeo zer, zuzaren hori izatea usten diozunean zure buruari ez, holtza gainean, hor badago zeo zer, klik egiten duena, eta hor badago zeo zer, ez dakit ordezka ezina dena, ez? Baina bai, egingo nuke gustora. Bai. Komedia bat egingo nuke oso gustora, baina... Bai, eskatzen dut arren. Komedia pixka bat. Baina, bai. Musikal bat igual ez. Baina komedia bat, bai. Musikala igual ez, ez? Musikala igual ez. Lehen esan dugu, nahiko selektiboa zarela baita ere, elkarrizketak egiteko, lanentzako ere gertatzen zaizu? Zu posizio eroso baten sentitzen zara, eta zaude, eta aukera balin baduzu aukeratzeko oso selektiboa zara, edo zer eukitzen duzu kontutan? Bueno, gauza asko. Apurua laburbilduko neuke, estimulantea dan zeo zer niretzat momentu horretan izatea. Eta hor sartzen dira gauza pilo bat, eta irizpide pila bat, ez? Ia inoiz horlakorik egin dudan, norden zuzendaria, zeintzuk diren lankideak, non grabatzen den, zenbat ordutako jornadak izango diren, gauza pila bat sartzen dira niretzat, jokoan, proiektu batek erakarri nazake nire alboan eukiko dudan lankideagatik, edo ETB euskeraz egingo den serie bat delako, eta espaldi alakorik egin gabe nagoelako,
Osa, ez da indirekta bat, Bueno, baina... Bere garaian ere bai gertatu zitzaidalako, ondarraoak egin genuenean, eteberako, Bai. hor gauza asko juntatu zitzaizkidan, ez? Bai produktora, bai zuzendaria, bai lankidean agoraran buruz, iren 3 pieza oso klabeak eta 3 funtzionatzen zidaten, baina hor basegon ere gehigarri bat zela, jode, egin daigun euskeraz fikziozko serie desente bat, ez? Eta orduan hori izan zen ere motoretako bat, gauza pilo bat izaten dira. Orain momentuan, esan beharko banizu zer den orain egiten nahiko neukena, irteten zait izatea dela, zuzendu pelikula bat, denbora asko darabil dana buruan, eta bueno, banagore bai, pertsonaia oso konkretu baten ametxean ere bai. Tot esango, Ez, gorde. Gertatu daiteken zerbait, baina bai, asko arriskatzera eramango nauen zerbait, ez? Zentzu askotan, naiz eta asko arriskatu dudan ere bai, baina bai, bueno, oro har, zuzentze asko gustatuko litzaiake. Claro, hori esan behar nizun, porque Anaiarekin produktora bat duzu. Bai. 2025ko Goya sarietara nominatuak egon zarete labur metraiarekin, ez? Betiko gaua. Osea, aktorea zara, baina orain baita ere zuzendaritzan sartu zara, eta momentu honetan zuzendaritza aldetik ikusten duzu, edo nahi duzu, edo eroso zaude. Bai, nintzen, ni aktoren moduan identifikatzen naiz, eta mugitzen nauen argi eta garbi da aktore lan, hori argi daukatez. Baina zuzendari moduan egia da, zer oso lasaigarria egon zala niretzat, gorputza ez jartzearekin, aurpegia ez jartzearekin, eta gero, elkarrizketa horiek beste gremioetako profesionalekin, ezer ez dagoen lekuan zer sortzearekin, irudiak nola kateatu guzti hori pentsatzen, oso ondo pasatu nuen. Eta hori egingo nuke berriro, eta indarrak ere hor badauzkat jarrita ez, baina egia da aktore lanak denbora asko exigitzen duela, ez? Naiz eta ez diodan lehen naina ematen, baina proiektu gutxiago hartzen ditu dalako ere bai, baina asko kentzen du. Bai. Bueno, igual biak konpaginatzeko, baina... Igual bai. Bai. Edo aktore lana nire pelikula baten. Hori esan behar nizun. Ja, hori iruditzen zait oso zaila, eta erain pentsatzen buruan daukan proiektuan elitzateke gertatuko, baina... Eta nahi dut, kamera atzean banago nahi dut kamera atzean egon. Bai. Momentuz, igual gero etorriko da... Eta hor fokoa jarri, ez? Bai, oso oroitzapen hona daukat betiko gaua filmarekin. Kauz, gainazuk ikusentzunezko komunikazioa ikasi zen, non? Kualifikauta, nao. Porque unibertsitate berdinen ikasi zen, non? Ojo, guia, hortik, uztarik horren lasatea da. Bueno, ez baina ni unibertsitatean egin nintzen zinezalea, adibidez, Bai, guztiz. Baina bai, eta bai, zuzendaritzan badago zer guzti horretatik, eta lan egin dudan zuzendari guztietatik ere bai. Bueno, eta seguraski proiektu gari ikusiko ditugu mendik aurrera, espero. Espero daigun. Bai, izan behar badira, izango dira. Izango dira. Aizueneko, placer bat izan da, zu hemen egotia, eta aprobetxatuz, elkar estudioan gaudela, hemen ere iratiren musika grabatu zela. Hori da ikaragarria. Ojo, tortze zareten, no? Beti daukezu, como lotura bat edo beste, Victorrekin. Gure teknikari musikarekin, edo ez dakit, baino. Zego mendio, emango zenuke, nahi izan ezkero, kulturala edo musikarekin, edo lotuta. Ni gomendatuko nuke duela aste batzuk ikusi nuen Bilboko kafean zokian, kontzertu 3 bat, 3 taldeak gomendatuko nituzke, direla Rukula, Kelepo eta Zabala, baina bereziki, inoiz zuzenean ikusi gabe neukan Rukula, dela tipa bizkaitar bat ikaragarria, berak esaten du espresionismo musikala egiten duela, Rukula, bi R-rekin, bi C-rekin eta bi L-rekin, lana oso kuriosoa da, berak egiten ditu ere bai bere pintxadetako irudi lanak, badu elektronikotik, badu oso artisauetik, oso zoroa da, bateria gehitzen dio zuzenean berak ere bai, oso presentzia, oso intrigantea eszenan, eta izazen zoragarria, eta da artista horietako bat, holtzan ikusita, beste dimentsio bat hartzen duena denak. Magia sortzen duena, ezta? Bai, eta Rukula, baita Zabala eta Kelepo ere, baina Rukula oso bitxia iruditu zitzaidan eta jarraitzekoa.
bueno, eskertzen dizugu gomendioa, hortxe apuntatuta geratzen da, Hori. niretzat, eta baita ere podcast hau ikusten ari denerentzat. Así que eskerrik asko, Zuri, plazer Eneko, handi bat izan da. benetan eskerrik asko, eta listo, urrun arte.